Hau, egun guzti hori, izena Jessica Orejas da, eta agortakoa naiz. Hemen agortan Global Equilibrium daukagu. Kirol errutina bat prestatu dizuet etxean gauden egun hauetarako. Besoak gurutze forman jarriko ditugu, sorbalda belarrietatik aldenduko dugu, lau atzamarrak elkartu eta erpurua gora begira. Arnasa hartu eta botatzerakoan erpurua buruz bera jarri. Arnasa hartu eta erpurua gora. Erpurua bera. Atzamarrak ondo elkartuta eta erpurua aldenduta, belaunak apur bat tolestuta eta zure aldakaren altueran. 10 edo 12 errepikapen egin behar dituzu. Lasaitu eta borobil txikiak irudikatu sorbaldarekin. Jarraitzeko, eskuak gerrian kokatuko ditugu, belauna igoko dugu, kanpokaldera zabaldu, erdigunera itzuli eta jaitsiko dugu. Belauna berdinarekin errepikatuko dugu 6-8 aldiz eta gero hankaz aldatuko du. Ondoren, lurrean jarriko gara. Hanka luzatuko dugu eta oina alboz jarriko dugu. Orpoak lurra bultzatu behar du eta behatzak ona begira. Saiatu hanka luzatuta dukitzen. Ipurdiarekin atzera joango gara eta sorbalda aurrera. Ipurdia atzera, sorbalda aurrera. Ipurdia atzera, sorbalda aurrera. Burua lerrokatuta, ez aitzazula jauzi eta ez begiratu aurrera. 6-8 errepikapen egingo ditugu hanka batekin eta gero bestearekin. Orain lau hankan jarrita gaudela, katua egingo dugu, baina mugimendua gehituta ipurdia atzera eramaten dugula. Bizkarra borobilduta, lau hankan jarriko gara berriro eta pelbisa zabalduko dugu. Katua egingo dugu, pelbisa izkutatzen. Zilborra begiratzen eta zabaia bultzatuz. Ipurdia atzera eramango dugu, eskuak ez dira mugitu behar. Bizkarra borobilduta itzultzen naiz, eta bizkarra ezurra luzatzen dut. Orain hanka bat luzatuko dugu, eta kontrako besoa igoko dugu. Astiro bueltatu, eta kontrako besoa gora eraman. Ez dugu asko igo behar. Atzamarrekin zorua seinalatu behar dugu edo aurrean daukagun hor. Astiro bueltatu eta 8 errepikapen egingo ditugu hanka honekin. Zabelaldea ondo aktibatu eta ez utzi zilborra jauzten. Hanka aldatuko dugu, pelbisa neutro. Hanka luzatu eta kokatu eta kontrako besoa igo. Arnasa botatzerakoan, aurrera luzatu eta bueltatu. Bukatzeko, ahoz gora jarriko gara besoak gurutze forman eta hankak apur bat zabali. Belaunekin alde batera goaz aldaka kulunkatzen. Alde batera eta bestera. 8 alde batera eta 8 beste aldera. Espero dut zuen gustokoa izatea.